Ordizia futbol taldeak denboraldi berriari begira lanean hasi da dagoeneko. 3. mailan jokatuko dute aurten eta maila mantentzeko helburuarekin gogotsu daude. Helburu nagusi mantentzea izango zen. Horrek urten igo ziren da, Ordizi bezalako herri txiki batentzako 3. mailan helburua mantentzea, printzipioz mantentzea bai. Generalen talde gaztea da, bauzko jokalari batzuk 3. mailan jolastu dienak eta kategoria ezagutzen dienak. Eta gero hauzko jokalari gazte desente, baina maila altu eman dienak urten, da, nik uste gazte diela eta gehiago emango diela eta 3. mailan moldauko gela eta konpetituko dula. Gero aparte torri beste 4-5 jokalari berri, 3. mailan batzuk esperientzia daukienak, eta nik uste dike lagunduko diguela eta bertan arten mantentzea lortzen du. Aurreko ekipotan egon izen lan itxoko modu berdina. Aurreko azkeneko urteke behasainen egon naiz, eta hor ikasi etena eta horri nuna, eta ondo juntzea egun da hori pixkat egitea, eta nire pentsatzeko era o futbol ikusteko era hori saia hori irakasten, hori jartzen behintzet, eta berre emaitzak ematizkigun da lortzen duen horrekin mantentzea. Nik uste presio ez duela jokoko, naiz da gaztek izano eta jakin igual bakutzako urteko horra izan dela, nik uste jolasten azte ligazten genen presioa ni bintzen nire burui jartzen diot, eta nire ditzen guztoko gaizki biltzea batzen egotea o partiduk ez konpetitzea, orduan ni bintzen nire burui jartzen dio presioa, da nik uste jokalarik kompetitibo dela, eta bakiela urte gorra izan daikela, eta alde guna garelako, eta esperientzi haundikok, eta gero filialak bai, eta presioa ez dakit, nik uste bakoitzek bere buru jartzen diona, eta nik bintzet nire burukin jartzen diot, eta nik uste ambiziosoko kompetitu danak gela, eta irabazteko gobatan aukula, eta hoxe reto bintzet anontzako importantea gela, eta nik bintzet presioa nire buru jartzen dio bintzet. Bai.